bat einaz, buru bako pertsonaje bat. Ez nazela oso normala dinoen, ez dostardure. Arraro xamar bizi nazela, gainungo lotzarik ez dekotela. Ez alda izango suposatze bat, euren lotzetan bizi direla. Ez dago dirurik barrie gordaintzekorik, horregaitik ez zaitut maitenik. Sufritzen badakit zuk ez. Baita ere betxe dugu, Oskar Aguas, 21 urtekoa, Berriozartik. Baita ere, Unai Goitia, 25 urte, Aulestitik. Eta Paulo Azpiazu, 28 urtekoa, Osintxu, Bergarakoa. Hasiera emanen dira hontan, lehen danizi, hasiko da Unai Bertiz, gero Oskar Aguas, ondoren Unai Goitia, eta laugarren Paulo Azpiazu. Baina gaurko saioa ez da horrekin bakarra bukatzen. Zergatik ez, hementxe dugu, etorrita Javi Urreisti, berroita 18 urtekoa, Ondarrokoa, eta honek eskainiko dugu beste saio oso berezi bat. Garai bateko txingakin, errota txingakin, orduan honekin emango digu jaialdiari bukaera, 51 kiloko errota txin horikin. Amateu argi ze nibanoa. Baiaso bat einaz, buru bako pertsonaje bat. Ez nazela oso normala dinoen, eta ez dost. Bali eta biziko itzule horrekin. Animal, komediari, jauran zaila. Oskar Aguas, Berriozarkoak, Nafarroako Arriatxatzeko txapeldune da. Baita hor gai asozen ere, bietan, bi modale delitan, bera dugu txapeldune. Baita ere, kirol gehi egiteko, arritzeko modu. Atzo atzalde ikusi du. Zesta punta jokatzen, bilabako Padre Ziganda frontone. Eta nola gainea, arritzeko modu. Kirol mota asko egiteko da. Prest dugune, eta eltzen digane, animoak eta txaloak Oskarrezat. Ea zen orzen du. Bizterdi egin da Unai Bertizek, ea Oskarre. Eta honek ezkerre hartu du. Bali Oskar Aguas. Erkilak egina. Apa mote.
Buelta bat egina, venga Oskar, eutsi mote. Bigarrenarekin badator, hori. Eutsi Oskar, eutsi. Eutsi mote, bi egindakoa. Segi Oskar, eutsi Oskar. Eutsi, bite egina, auto Oskar. Gutxi gora bera. Zara Oskarreri. Atzo atzarren, zeskatu eta egon duzu. Kotxe batera, zek piztuak desberdin gaitie. Eskertzeko da, atzo atzarren jokatu, eta gaur eguerdi gehitzeko plazan. Hori dut, kirolari izatea. Unai Goitia, 25 urteko aurrestiarra, hau Euskal Herri batek azpitzakaduna dugu, eta ea, zer eskaintzeko, gaire. Zazpi batea, Opa da. Animatu barko dute? Zazpi bateko animatu du herria, venga! Ari da prestatzen Unai Goitia. Gauze guztietena bere putxu jarri. Egingo dio, eta ea zer eskaintzen digun. Unai Goitia, 25 urteko aulestiarrenek. Gauna, gozatu ezazu, venga! Ondo ez du. Leia prest dugu. Apa Unai! Eta badoa, eskuinen hau ere. Bizi. Bizi, bat egin dago. Apo nahi. Ona, ederra. Bata erdi. Seki bate. Bile egiteko. Gora egin. Punta-puntako argiatxatzaile da. Txapela askolik irabazik. Mota guztitako harrikin. Igo izan koroia, kubikoa, kuadroa, edo irregularra. Eta gaurkoan, erabakizun probatu nahi zula. Bere lehendabiziko saioa da. Eta gaur ikenduna, lehendabiziko handiko saioa derantzat sorpresa izaten da. Ea nola guandatzen den. Hau, argia zutzaile izan arren, badakigu. Ez dela askotan gurrikin entrenatu, baina aukera hau suertatu zaionen, berak bai esko amantzun, eta asko eskertzen dugu honea etorrie. Txalo bat beretzat! El nudio.
Lehendabizi badi, baina aurrera. Ona, Pablo, ona. Hori, oso gizoaz, Era saioa, bigaina bi, bigaina. Pablo. Oiak sasoia hori. Bikaina, oso bikaina. Lauko osatzeko, entzun asko falta. Asko minutua, altua, alta, guztio, baina, gaurkoa, Javi, erakusten dizu, hasiera, hasiera, eta bera saiatuko da, buru berrake. Bera, lekuen, hor eskioetan. Arnazio nola egiteko, borratxoa. Eta hau ere ez da lan errezaietako. Txalozekoa, bera eskaintzeko asmoa duen danorekin, aukera ematea eta du, zozkatu. Hau, hau. Emetxerako. Gerriko martilo, esku bakitzen. Eta gaur, oiko diren txikanatek, diferentzik handie, asko zabaltzen baino besoa, ikusi, kotondoko pare hortan, zebat zabaldu gura izaten du besoa, ordu, besoa izan daiteko, zuzen ere izan, edo pixkoak albora zabaldu izan, izan asko batzena, eta hori, erakustek atzeko. Bi plazeina, oso hona, asa Javi, onge ere, eutxikote. Hirugarren alekina. Hiru egindakoa. Fenomeno, que Javilo, señores. Lau egina. Boskarren egina. Dotore ganean. Ikusi txinga nola duzun duen ganetan, jabala bat gehiago. Eta zeba da nekatua, ordu daukerrago. Bosan nagoak, alta Javi. Alta Javi. Aldi gero txinga nola eta nekatua, orduan zage, oso zage da. Edo hor zari da. Horrekin, zein egin dagoa. Thank you.
Beraz, bakarrarekin hartu da. Beraz, bakarrarekin hartu da. Hau, ez du, sekule, inari duzu. Txau, txau! Protagonista handia, eskerrik asko, eta beste bat arte, eta zuhori, gai usen arte, eguna ongi ospatu. Aio! Ya, suscribo, también, ¿eh? Yo suscribo, la última media vuelta...